Alexia, bigarrengo platera egiteko prest, Bai. zeu bakarrik egingo duzu, Bai. eta postre bat izango da, ezta? Horantz. Hori da, nola izena du postriak? Bueno, gaur ingo guz, tostada ogi briotzena. Hori da. Horretarako zagaiak esango dizkizuet. Briotxo ogia, azukre beltza, azukre txuria, esne gaina eta esnia, kafe utza, kafe likorea, arrautzak, anis izozkia, laranja eta limoi azal lehorrak eta azar lore lehorra. Osagaiak esan ditut, beraz prest. Bale? Orduen, atarako guz ogile, Bai, da ingo guz, lau zati edar. bale? Hori da. Hau Honekin. zeuek egiten duzu etxean? Ez, hori erosten erosten goguz, duzu. bai. Hori da. Ikusten bazu denbora bain Hori da, bai, binetan ez ga iristen, eta Hori. eta gaino gustora baldin bazaude nola egiten duten zure okinak, ba, bueno, ba, eskatu eta listo, Bai. ezta? Hori da. Bale. Ba, hoxe, kenkitzen guz, da? Hori, hau ja listo, ezta? Bai, Hori. da honek ipingo guz, amen. Hori da. Da orduen, oin ingo guz, Bai, hemen dakau esnia eta esne gaina bilak bat Bai. egin da. Erdiz eta erdi. bai, Hori da. a ber, bai, eman apurtxu bet, Bai, eman diot, hementxen, bale, hobeto. kafie bai, Kafia, kafe utza, ezta? bai, holantzin. Aurko egunien esan zinuen kafia zeuek egiten dezuela etxean, makina ez dezuela Bai. erabiltzen. Putxerona erosten. Putxerona, hori da, bai. de putxero. Eta bai bodetan, eskontzetan, eta Bai. beti horixen. Bai, ez? Mhm, hauxe da kalua, mhm. Barkatut hori izaten da, kamareran lana, ala sukaldeko bat enkargatzen da kafe hori egiten. ez hori kamarerak egiten Kamarerak dut. egiten Bai, dute. Marisol prestatzen deu, primeran. Ez da, prest. Bai, iratze be bai, baina, Iratxe be bueno, bai. Marisol Baina, primeran. bueno, Bueno, orduen hau, bai, zuen bai, zeito minutuko da, bai, ahi bai, hartzen eta indarra. berotzen dagoenien, botako guz, ona. Hori da, Bale? hori da. Da, utziko guz, gutxi gora bera, 10 minutun. Bai, hola ondo txupatzen, ez da ondo Olantze, xukatzen. eta hori gero, da. super esponjos horratuko Hori da. da, Bale? bai, Da gero, aki ba. ipingo guz, hemen, Hor bilduta, bai, eta berriro brasara ingo guz. hori da. Bale? Adi egon berriz gaur parrillara goaz, baina kasu honetan postre bat egitea. Mhm. Eta gero, hause jateko ingo guz, aniz izoski bat. Bale? Hori pixkanak esplikatu, Bai, zegu jatetxien beti itzen guz gure izoskiak. Ah, zeu Bai, egiten dituzue. beti preparatzen Eta kasu duz. makina egiteko, eta Bai. nasketak eta zeuekin, eta Dana. gero makinan sartu eta listo. Bai. Eta kasu honetan, anixeren egiteko, zein izaten da nasketa? Ba, izango da bakarrik, esnie, Esnia, azukerie, azukria. bai, eta hause, aniz. Ah, anixa, Bai. bere azilak, ez da? Aha, Hori da, ai, parkatu, hori da, ez? Izar moduko izaten da, bai. hori da. Dituz Hasi lapu hauekin, zainedeko? Claro, hau Primeran, pixkat, ezta? hau pixkat. Ipini eskero, zaborea ondila. Bai, Eta kasu honetan erabiltzen dituzu baita ere arrautzako gorringoak egiteko helatua? bai, Horan krema inglesa bat bezala da? bai, holantze da. Hori da. Orduen, hori da, botako guza ona, Hori da. arrautze, Vale. zamen botatzen baguz, da irekitzen duenien, Hori da. eba ingo deu. Hori da, Bale? bai. Orduen, botako guzen, Bai. ez, gorringoa erabiliko guz bakarrik, bale? da, erke. Holantze. Hauzeia, berotuta deko guz, Zu jatetxean zertzea, postreak egiten Bueno. egiten dituzuzuk, o bueno, ensaladak ere bai, danetik, bai, ezta? entzaladan Bai da. batzutan. Bai, Eta bai. bestien, ba, postrea zeni Postreak. super goloso naz. Bai, oso zale nire, bai, Bai. garraparia hemen. Vale, Hori da. orduen, hause, ja dekogu berotute, naztako guzame, Mhm. Hori. eta honegaz, zerako zain egerra. Zaila bai. Bai, Bueno, zein erke guzti. Bai, pixkete nola duk, eta gero baita ere gero buelta eman berko Bai, dugu, ezta? bai. Hemen pixkatea, pare bat minutura buelta eman. holantze. Eta Vale. gero, 10 minutu barrun, Vale. preparako guz brazan. Hori da. Bale? Orduan, egon ningo gehan barba minutuan? Bai, Bale, bere ara gatoz. Hori da. Ez ja ondo xukatuta, ez da? Bai. orduen, oin atarrako guz ona, Bai. bale, voltatzu emango txagu,
Hori da, gehien bat hor ja likido guztia. Horantxe. Hori da, ondo lehortzeko bezala, Bai. ezta? Vale. Gusten duzu? Bai. Hora pixkatan dira kendu. Bai. Eta plater honek badu historia. Bai. Orain dela, ez dakit, igual 10 urte, bai. Egin dugun platera hau. Berrikuntza bat eman diozu platerari, Bai. ezta? Hau betiko platera izango zen, kafesnia sopakin, esaten Bai. da, ez? Katiluan dola hartzen da horietakoa. Aniso eta bat, bai. hori da, Izoskian claro. dekogu. Hori da. Vale. Eta hau azkena. Horan beste ikutu bat ematen zaio, Mhm. eta plater zar bat tradizionala aktualizatuta. Hola. Ondo. Eta etxean egindakoa, nola ez? Bueno, eta oin. Hori da. Eta orain, parrillara, ez da? Venga. Guaza, asalak, laranja eta limoi azalak hartuko ditut, badakit honekin ingo zula, da perfumatu pixka bat, ez da ikatza. Hori da, hau altzako etonela, Bai. Errebarik. hori da. Eta honela esen bota, ez da? Bai. Abedia, laranja azalak Bai. eta limoi azalak lehortuta, gaina badakit zuen baserrikoak diala. Bai. Osa, baserri maitean dakazuen baratza da. Bai. Hori da. Eta gero hau, azar lorea, ez da? Hori da. Hori da. Vale. Jose usai berezi, Bueno, Hola xen, horaxe, direkto. Hori gabe, begiak, Bai. Usai oso goxua hori bai, Bai, ezta? Bai. Berezia, ematen diona fruituak, bai laranjak eta limoiak, ezta? Bai. Eta horiek egiten dituzue, bertatikan zeuen laranjak eta limoia dira, Bai. azalak Azalak kendu, kendu, lehortzen utzi, oza, labien daola. Labien gainen, Labien uzten gainen, dugu, horren bai. berotasunakin. Bai, 3 egun barro. Hortxen pake-pakeen utzi, Bai. eta gero lehortuta benien poto batien sartu, eta behartu ala Bai. erabili, ezta? Bai. Eta gero baita ere, azar lore lehorrak, Bai. Deko guzamen. horiek erosi ingo dira normalien, ezta? Bai, erosten guz. Horiek Bai. erosi. Eta gero honek ematen dio, zapore hori. Bueno, igual ja. Bitu, gauza ez da, batzutan parrilako ikatzaki makarrikan, gero baita ere ikatzai lagundu inbertzaio perfumatzen da, kasu Bai. honetan gauza bekin. Bai. Bai, Beste gero gunien be bai, postreak egiteko? beste gauzatxu bete erabiliko guz, batzutan be bai, adibidez, igual kanela satitxu bet, Ipini, botatzen guz, eta orduan gero usain erretzen desberdina danean- egonten deu. Hori da, Bai. baina hori beste egun batien, ez da? Bai. Oraindik gaurko egun ez dugu bukatu, eta gero ditugu handik beste pare bat egun. Zema gauza, Ia zelan da, bueno. hori da. Etxe, da honian listo. Eta hemen berotasunak egiten da azukre hau egiten zaio karamelizatu. Holantze. Hori da. Bai. Batzutan sopletiekin da egin izan dugu, baina gaurko honetan autentiko, ikatza gainean. Eta ikatza da perfumatuta. Gainera, etxien ez dugu supleterik, ez da? Ez, baina, bueno, Nik ez baino. nik ez, baina gehiago, jende gehiago kolako Tresnak, ezta? Bai, Bai. bai. Bueno, zu pentsatu, termomisa baita ere zenbat egun hobetan erabiltzen egia, eta etxe asko dute baita. Bai, Hori da. jente pilo badeko. Hori da. Ondo. Bueno, hauxe Guk hemen Euskal Herrian sukaldaritza maite dugu eta hortan murgiltzen gara, eta Bai. aparatuak eta tresnak eta erosten baita ere, bai. Hori da. Bueno, nik uste dut ja, prest dauela. Zuk izaten zunean, platereratu eta listo. Zeu zai. Hala, guazen. Guazen barrura. Listo, apaintzeko prez, ezta? Bai, Hori da, honela xen. bale, orduen, pingo guz tostada hemen gainen, Hori da, da. izoskia be bai. Izozki ere, bai? Vale. Hori guztien izozkia. Bai. Esplikatu dizu nola egiten dezun, kezala krema inglesa bat itea bezala, arrautzak, azukriak eta gorringoak, Bai. arrautza gorringoakin egin, Holantze, bai, da Osten danean, nastu, eta esniari botaten guz hori da, hauxe. anixa, perfumatu horrekin, Bai. eta gero, kasu honetan, hori, tresna eduki behar da, helatu egiteko. Bai. Aurreko astian, ondala bi aste, ekarri genuen honea zorbetera bat, eta horixe izango litzake, aukera hori eukizke horako tresna bat, nazketa hau sartu barruan, da helaua. Holantze, Arki ba. venga. Hori da. Plateratu, Bai, platera ere dutoria, beltza, bai. hori azati batekin nahiko, Bai, ez da.
Bueno, bai, horixe, bai, nahiko. Izoski egingo guz. Horixe, eman belta. Guzteko moduan, izarra, anixaren izarra. Eta menda. Menda. Bazer maitean dekoguna. Bai, zeuen baratzakoa? Bai. Oso, baserri maiteako baratza oso aberatza, oso aberatza. Nahet ezan aberatza, fritosko ematen ditulako. Limoiak, laranjak. Hori da. Mentak. Mentak, eta baita ere zaletxuak eta horako... Ez. Ondino ez. Ondino ez. Baina, terreno badakazu, ez da? Bai. Hori da, demora bihar. Erki ba, bueno, helatu da urtu baino lehen, hemen txena hausin izango litzake, gaurko platera, bigarrengo platera, eta azken ukituak izan, da berela azatuko urtu baino lehen. Briots ogiari ertzak kendu eta lau zatitan ebaki. Esnea, esnegaina eta kafea berotu. Kanpoan, arrautza gorringoak gehitu eta bertan briots ogia bigundu. Briots ogia xukatu, azukre beltzaz bildu eta parrillan erren. Briots ogia aurkeztu eta anix izozkiarekin gozatu. Oso ondo da, azatzeko prest? Hori da. Entxen, ondo xukatu du, saltza guztia eta alare. Briotxa da, baina parrilan ikutu honekin ziaro desberdina, Bai, urtu iten da, zituen, bai? Bueno, parrilak zenbat kontu dituen, oso da, beste bizia da, bai. Demorik ez dakaulako, baina bestela oso zoi jateko presnago, hori da. Agur ezan baino lehen, Jon etorri, lehen da biziko platera zeuk egin dezu, alkarrekin egin dezue, eta bigarrengo plateruko goxo hau. Guztiatxu hau, Bueno, pila bat. Eixo, plazerra izan da zue bideokin lan eitia. Bai. Gogoratu guztioi zuen telefonoa adibidez, errezerbak egiteko. Bale, 9-4-6-2-5-3-4. Oso ondo, eta kokapena foru herrian dau, eta foruan nun dau, bortxen Bizkaian, Gernikatik anurre, Urdabaien gainean gelditzen da zuen jatetxia, eta hori da. Urda ikusten da. Behin gore jo eskio, hortikan, dana ikusten da, ez da? Zeherki. Bueno, gaurko eguna bukatu deu, alkarrekin eharki biligia lanian, eta biharra oraindikan ere baserri maitean izango gera, eta norre etorriko da, bertako nagusia izango dugu hemen, Zaldua. Juanan, Zaldua. Hementxe izango da, lehen da biziko egunen izan zen, baita bigarrengoan ere, gaur failo indiu, baina bihar hemen izango da. Hori da, zuek adi egon, beste bi platare egingo dituztelako bihar ere. Bale ba? Aio, ondo izan. Agur.